Apirilaren 14 da, 1980 gaur bezalako egun batez sortu zen Espainiako bigarren errepublika. Podemosa aldugu alderdiak gertakari hori gogoan izan du gaur goizean Hendaian. Gogoan bereziki fasismoak egin zuen suntxiketa, eskubide murrizketa, desagertzea, eta milaka errepublikazalek ihes egin behar izan zutela Hendaian gaindi. Bordereko Hizkuntza Akademiak baieztatu du ikasleek ezin izanen dutela leheneko matematika proba euskaraz egin, ikasle batzuek alere beren mintzairan idatziko dute. Peio eta Pantxoa gurekin izanen ditugu gaur kantaldi zonbait eskaini behar dituzte anta hemen, eta sartzeak salgai daude beren webgunean. Arratsaldeon eta aktualitatean ere, Baionako Xingarferia, apirilaren 23-tik 26 arte ospatuko dela aurten, erranai baita heldudan asteko hortzegunetik goiti. Xingarrazokaren 573. edizioa datorren apirilaren 23-tik 26 Baionan. Urtero legez, milaka eta milaka lagun erakartzen dituen ekimena da, iaz 200.000 lagunetik gora, baina ez dela festa gogorarazi dute, ekimen komertzial garrantzitsua baizik. La finalité commerciale marchande. Inolaz ere ez da Baionako besteen bigarren hitzordu bat. Qui n'existe pas, voilà, qui est une répétition générale des fêtes de Bayonne alors qu'on n'a pas du tout l'intention de le faire. Helburua artisauak eta ekoizleak bisitatu eta erostea dela nabarmentu dute izan ere, etortzen direnen herena pasa ohi da erakustazokatik. Il faut qu'on ait plus de monde qui viennent sous le chapiteau, il faut qu'on les fasse venir. Alors, il y en a qui viennent, c'est à peu près 1 sur 3. Voilà, en gros. Zifra hori beraz, emendatzea da xedea. Baionako Xingarra sail ekonomiko garrantzitsua dela adierazi dute, 5.000 lanpostu zuzen eta zeharkako eskainiz. La baisse s'est stabilisée et maintenant ça recommence à monter. Eta hildo honetan, sailak etorkizun oparoa duela sinetsita daude. De plus en plus en France. Aurtengoan ere Xingar onenaren txapelketarekin emanen zaio hastapena ostegunean, tradizio eta historia luzeko azoka honi. Bordeleko Akademiak ezezkoa eman dio matematikako proba kurtso hontatik hasita euskaraz egiteko eskaerari. Azterketak euskaraz kolektiboaren aldarrikapenari beraz ezezkoa eman diote beste behin ere Frantziako hezkuntza arduradunek. Sehaska, Bigabai, Ikasbi eta Euskalaziakek aurten Baxoko leheneko matematika proba berria eta ahozko handia euskaraz egin ahal izatea eskatu zuten. Eta Bordeleko Akademiak eskutitz bidez ezezkoa eman die orain. Parisen izan ziren hainbat ikasle euren egoera azaltzen duela zonbait egun, hainbat diputaturen aitzinean, eta adierazi zuten erabakia edozein zelarik ere, eurek euskaraz eginen zutela. Azkenean pasaitugu urteak horian erantzun positibo baten beha, eta beti bada hitz hori bai izanen da ikusiko ono egun batzuk pentsatzeko, eta azkenean ez dugu deus. Beraz guk ere gure erabakiak hartuko ditugu orain, eta leheneko ikaslek erabaki dute matematikako azterketa euskaraz pasatuko dutela, eta guk ez badugu deus egiten, ez da zerutik ginen emaitza ere ez. Ikasle batzuk, alere presgira azterketa euskaraz pasatzera. Importantea da, urte osoan euskaraz landu ditugu gaiak eta dena, beraz ez dugu lertzen zaitik ezin dugun gure azterketa gure hezkuntzan pasatzea. Ulertzen dugu haien erabakia, ulertzen dugu ikasketak egin dituztelarik euskaraz, logikoa dela azterketa hala egitea ere. Beraz, haiek hala erabaki baldin badute, prest direla hori egiteko, gu sustengatuko ditugu. Ez dut uste erabaki erresena denik, ez dakigu ze ondorio izan daitezken, baina gur izanen gira, Sehaskaren borroka da, gurasoek eramaten dugu, ikasleek ere, irakasleek ere. Gainera, basoaren kasuan matematikak leheno zuzendu izan dira euskaraz, eta ahozko handiaren kasuan ere, irakasleak egin zuten urrats bat euskaraz izan zedin, beraz. Ez da arrazoinik, praktikoki, baliabideak badira. Pantxoa eta Peio kantariek 2027ko urtarrilean Barakaldon eskainiko dituzten agur kontzertuek izan duten arrakastaren ostean, 5 kontzertuko bira iragarri berri dute. Santutxu, Iruñea, Lesaka, Bergara eta Baionan ariko dira maiatzean hasi eta abendura bitartean,
Beren ibilbidean garrantzitsuak eta bereziak izan diren 5 plaza hauetan, maiatzaren 9an Santutxun hasita. Han 76an egin genuen kantaldi bat eta kantaldi atzen bururaino joan, polizia sartu zen artean eta jendeari joka eta kanpora bota zuen jendea. Lesakakoa beste bat eta Lesakan ere ez ziguten baimenik eman kantatzeko, hala ere esan ziguten etortzeko eta jaialdia hasi zenean Mikel Laboa eta polizia sartu zen eta gu eraman gintuzten eta pasatu ginituen jakasik egun bat hango kuartelan. Lesakan irailaren 5ean abestuko dute eta Bergaran 16an. Bergarakoa izan zen hegoaldean eman ginuen lehen kantaldia. 79an apirila hasieran. Eta kasualidadez edo ez, Montzonen herria da Bergara. Ordurako 4 edo 5 abestekin dituen, hoien artean Itziarren semea. Eta antxe kantatu genuen, eta beldurrakin, eta guziakin, eta hortik abiatu zen pixka bat, gure hegoaldeko ibilbidea. Bai. Iparraldean kantaldiak etzen kantaldirik, eta jendea etzen ohituratua kantaldietarat. Eta ailegatu ginean Bergaran 2000 jende eta gazte eta gure kantak ezagutzen zituzten, inoiz eta hego eskoregian kantatua ez ginuelarik. Baina nola diskatipi batzu atera gintuen eta irratiari esker. Bergaran kantatu ginuenean ezagutzen zituzten eta kantuak eta gu harrituta gelditu ginen, harrituta. Ia belaunaldi arteko ere zerki bilakatu diren kantak eta belaunaldi arteko lotura egiteko parada ere izango da oholtza gainean zein ikusleen artean. Ideia hori da pixka bat, transmisioarena. Gu gure garaikoak izan gara eta beste belaunaldi bat dator, badago eta badator. Eta hor interesantea da, polita zaigu, zubi hori egitea, belaunaldien arteko zubi hori egitea, eta dane herriaino izango da gurekin, eta musikari, eta ez dakigu, behar da beste zaila ikusiko. Senditzen da jendeak bikotearen ikusteko gogoa daukala. Jadanik ilunben baizu mitoaroan hor ikusi ginuen jendeak nahi zuela. Biziki harrera ona egin ziguten eta hor azkenik Abadiñon izugarria izan da. 4.000 gazte xutik, kantu bat hasten ginuen, lehenbiziko hitza eta publikoa kantatzen zuen eta hori plazer egiten du, Peiok esan duen bezala. Iruñean maiatzaren 24an eta Baionan abenduaren 11an izango dira bira osatuko duten beste 2 kontzertuak eta 5 emanaldi hauen bitartez. Eskerronezko kontzertuak bezala, eskerronezkoak. Herriari eskertu nahi diot, berak, kantaldiz kantaldi urtez urte, bizitzerat eman didan maitasun historia bat. Frustrazio bezala bizi nuen, gure bikotearen amaiera, niretzat, falta zitzaion gure ibilbideari halako irtera duin bat, eta honek emango dit hori bizitzeko aukera ederra. Iruñako sarrerak atzo jarri zituzten salgai eta Baionakoak salmentan jarri berri dira gaur pantxoa eta peio.eus webgunean eta bertan ere eskuragarri kontzertu guztiei buruzko informazioa. Eta bururatzeko gogora dezagun, gaur arratsaldean Azkainan, Kilika gaztetxean, 2 film euskaraz ikusten alko ditugula, Bortzorenetan One Piece, eta gero 7:30 Karmele. Bihar arte. Bakizu zelan esan zutzen ere txitxaka mamai gustuko zekala. Lotza esan zutzen. Baga edezu. Gauzak gero eta okerra dijoaz beste. Igual oinartez gako esinta izan erregimenan indarrez. Beste bide batzuk bilatzen hasi beharko gineak. Eta zuk ez dakazu beldurrik.